Zurigorriz jantzi da honez gero Iruña, festak atzo lertu zuen, baina gaur egun handia dute iruindarrek. Prozesioa ere izan da, udal gobernu alkateburu ere ikusi dugu, gala guztiz jantzita, tira, herri Sanferminetare ere joko dugu, Nafarra Oinezeko gunen izango baikara, baita herri Sanferminen gunen ere, zertara, sukaldetara joango gara, izan ere jatekoak pisu handia du egunotan. Tira, bestelako argazkia ere utzi du festaren hasierak, bi sexu erasoren salaketa izan baita, eta baita atxiloketa bat ere. Hala eta guztiz ere, Sanferminak hasi dira, tira, ez Iruñan bakarrik, baita Lesakan ere, eta Lesakan gainera, dantza da gaur protagonista, Zubiri gaineko dantzaren eguna baita gaurkoa, tira, kapitainarekin ere egon gara, ez da aztu behar, aurten gainera, estrainekoz, ensaioetan sikera, emakume konezkero parte hartu dutela. Uztailaren 7a dugu gaurkoa, Sanfermin eguna beraz, eta ohitura den bezala prozesioa ospatu da gaur hemen. Lasai igarri da prozesioa Kuria kalera iritsi arte. Ohitura bilakatu da bertan eta beti bezala UPN, Opus eta erregimenaren kontrako oihuak entzun dira. UPN-eko zinegotziak babestuta igaro behar izan dira eta EH Bilduko zinegotziak berriz txalo artean igaro dira kale honetatik. Bereziki Asiron izan da txalotua. Segizioa baina ez da bakarrik kale honetatik pasa, bestelakoak ere bisitatu ditu, eta jende asko izan da bertara hurbildu dena. Hauek dira jaso ditugu adierazpenetako batzu. Eusebio Zaldikoarekin topatu gara, kaixo, egunon? Egunon. Zer moduz doa prozesioa? Oso ondo. Jendarago beste eguna, ezte uste, baina jende gutxiago, baina giroa da ezin hobea. Ostirala izan da eta agian beroak, ez? Bueno, baina hori da normala, uztailan gaude. Jendea oporretan joaten da, ez da? Bueno, ez dakit zer gertatu da aurten, baina ni uste dut badago jende gutxiago. Eta bueno, euskeraz zirikatzen dizute aurrek? Bai, askotan bai. Eta nola egiten dute? Zaldiko malaldiko ez da zarako horriko eta horlako gauzak. Eta gogor jotzen diezu? Ez, hori da esponjaz du mina egiten. Vale, orduan animatuko ditugu, ez aurrak, zuregan aurbiltzeko. Bai, normalean ekartzen digute ura eta animak ematen digute hori beraikin jolasteko. Gaur egun luzea duzu aurretik? Ez dut uste. Ja da, zeiak aurretik, jendea ja nahiko nekauta dago. Gero zortxeetan edo egongo da ja atxedeldena eta berrindartuko gara. Ba, primeran, ongi pasa Sanferminak, eskerrik asko. Berdin, mutxudea jo. Nondik etorri zarete? Horeretatik etorri egun pasa. Eta egun pasa, eta orain Kuria kalean zaudete, zeren zai? Ba, ez dakit, goatu geha prozesioa pasatzen dela orain, eta ba, jakin mina daukagu ea zer gertatzen da, no, bueno, pixka, kuriosidadea.
entzun duzu ez, kale honetan zehozer gertatzen dela. Bai, bueno, bai, entzun daukagu istiluren bat izaten dela eta hori, baina, bueno, aia, bai, pixkatik ustea. Eta bestela, ze plan duzu ez, Sanferminetarako? Ez, gaur egun pasa eta Izabaldeagoaz, asteburu pasa, hori da. Eguna hemen pasa eta gero ja arratsaldean Izabara. Atxeden hartzera. Bai, hoxe, bai. Bueno, ba, ongi pasa, eskerrik asko. Bai, zuei. Egun honi, bai, zer moduz? Ongi. Sanferminak gustora? Bai, oso. Eta gaur zer egin duzuk? Pues amatziren etxean egin dugu lo eta entzierroa ikusi dugu. Entzierroa? Osa, goiz esnatu zara orduan? Bai. Zein ordutan? Zazpiak eta zazpiter ditan. Eta gero entzierroa ikusi eta? Pues gozaldu. Eta gozalduta gero kalera aterezarete eta kilikiekin edo egontzarete? Ez. Eta zer egin duzue? Pues etorri gara Iruñera eta hartu dugu frito bat. Ze goxoa. Eta orain zer egin nahi duzu? Pues hemendik prozesioa ikusi eta gero bazkaltzera hortik joan. Eta arratsaldean? Pues zezen zuzkora joan. Bueno, ba, ongi pasa Sanferminetan, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Bueno, Txuse, hemen gaude, Kuria kalean kontaiguzu, zertan zaudete hemen? Ba, bueno, ba, urtero moduan Iruñako kuadriarekin, hemen txe ospatzen Sanferminak. Eta, bueno, oin, zera, prozesioan zai gaude, haber burua hundiak eta datozen eta abar, eta, bueno, pixkanaka, eta gero bazkaltzea, eta earki. Prozesioa eta Sanfermin irudia ikustera, o zer da, hemen egin nahi duzuela? Bueno, ba, tokatzen dalako, ez? Hemen girua, ba, girua egongoa, eta, bueno, hemen txe pixkete trago batzuk hartu, denbora egiten bazkari irako, eta, ba, hemen txe, earki, eguraldi ona, ezin geak ejau. Eta egun gehiago izango dituzu hemen, ospatzeko? Ez, gaur bakarrik lagunakin bazkaria eta bihar Zaragozan itxik. Eta, bueno, ba, hoxe, aprobetzatzea egun bat, tope, eta gora Sanfermin. Hori da, aprobetzatu, eskerrik asko. Zuri. Agur. Bueno, eta hemen jarraitzen dugu eta, bueno, bikote bat eta haien alaba topatu ditugu hemen. Bueno, kontaiguzu, zertara etorri zarete ona? Bueno, eguna pasatzea, Sanfermin eguna, ikusi dugu Sanfermin eta aurrakin erraldoiak eta kilikiak ikustera. Eta ze kiliki gustatzen zaizu gehien? Ze kilikik? No, kilikiak ematen die pixka beldurra. Erraldoiak gehiago, baietz? Toko, toko! Nui! Bueno, eta lehen aipatu dugu, oiukatuko genuela zerbait, oiukatuko dugu? Nola esaten dugu, June? Gora, Sanfermin! Gora, Sanfermin! Gora! Bueno, eskerrik asko eta ongi pasa. Ai, berdin. Eta Sanferminetan ospetsuak diren naranjitoekin biltzeko tartea ere hartu dugu, hemen dugu Xanti. Zer moduz dijo Sanferminak, Sanferminen hasiera hau? Txaldeon, ba, oso ongi bai. Lasei ari gara lanean, goizez, hasi ge, bai, nahiko ongi bai. Naranjito izateko azterketa bat pasa behar da, zaila da azterketa hori? Pasaren urtean egin genuen azterketa, eta zaila ez da, da Iruñako historia eta pixkot dato batzuk, kaleen geografia eta hola. Pixkotik hasi nuen, baina zaila ez da. Bueno, nik gainditu nuen eta hemen txenago. Piskat ikasi eta igual? Bai, piskat ikasi nuen. Bai, bineo, bueno, guztain zaidalako eta denbora nuelako ikasi nuen eta ongi. Gaina zu Iruñekoa zara, ezta? Bai, Aldezarrekoa. Eta zein da Sanferminetan egiten dezuen lana? Jendeari laguntza eskaintzen diezue, hemen kalean zaudete egun osoan?
Bai, goizez lan iten dugu, nire txandan zazpitatik behatzitara usten dugu Santo Domingoko parkina, horre goten da jendea, eta ez bakarrik utzi behar ditugu lasterkariak berotzen, eta hor jendea bueno, bota kanporatu, eta gero hemen gaudenean ba, jendea ez utzi bueno, ekididin erortzeko arriskoan direnak edo, eta galdetzen dizkiguten gauzei erantzun, eta hola. Hemen Sanferminetan hainbeste jende pasatzen dela gertatu altzaizue gauza bitxirik? Bueno, bitxikeriak ba, gaur goizean entzierroa ikusteko aukera izan dugula, hori kriston, bueno, aukera ona, lehenbiziko horra hasieran ikusi dugu entzierroa itxoin gabe eta deus gabe, eta gero bueno, jendeakin dituzun bueno, istiloak ez, baina bueno, mozkorrekin eta kanporatzeko hor parkinetik ba, tirabirak eta pixkatu, baina bueno, ongi. Lan eta lan ibiliko zara, baina pentsatze dut ere festarako tartea ere topatuko duzula. Bai, lan eta gero atzo festa pixkatik nuen, gero gauean ja lasaiagoa falduta gero kontzertu bat ikusi, eta atzo joan nintzen ordu bitan nahiko berandu, gaur pixo nekatua. Baina bueno, bai, segituko dut festa pixkatik, bai, atxaldez batez ere bai. Eta tira, arrisi hauek baldute arriskoa, jendea hor hurbiltzen denean zuek atento egon behar duzue. Bai, baina hemen jendea nahiko lasai dabil, atzo pixko dut gehiago, bai, bueno, atzo igual juergan edo gaur gau pasero gutxi dago, hemen jende bueno, adinekoa, familiak eta nahiko lasai, ez du arazorik izan. Ba, tira, ongi pasa, Xanti, oberena opa dizugu eta guk jarraituko dugu Iruñeko kaleetan, ba, bueltak ematen. Sanferminen lehen egunean bi sexu eraso salatu dituzte, hala jakinarazi du gaur Babes Zibileko batzordeak, bera baita aurten sexu erasoen kontrako protokoloa martxan jarri dezakeen entitate bakarra. Ukituengatik izan dira salaketak eta erasotzaileetako bat atxilotu egin dutela jakinarazi dute. Salaketak egin eta gero, emakumen eskura jarri dira udalaren orientazio baliabideak, atentzio judizial eta psikologikoa, eta halako kasuetarako udalak eskaintzen duen konpainia zerbitzua. Poliziak gaur goizean egindako bilera batean, eman dio Babes Zibilerako batzordeari erasoen eta atxiloketaren berri, eta Iruñeko udalak aurten protokolo berria du sexu erasoei dagokienean. Protokolo hori martxan jartzearen helburua da biktimak babestea, bai atentzio eta laguntzaren ikuspegitik, bai eta informazioaren ikuspegitik. Uztailaren 6a Sanferminen egun handia erran genezake eta guk hemen jarraitzen dugu O plazara etorri gara berriz ere, jende asko lo dagoen arren beste askok ere 10etakoa hartzen dutelako hemen. Oraintxe jende askorik ez dagoen arren atzo bete beterik izan zen plaza hau eta hemen dugu herri Sanferminatako kide den Manes, plaza beterik zegoen atzo beraz. Bai, atzo 6a izan da hau beteta zegoen arratsalde osoan eta gauera arte 11ak arte lepo zegoen, ikusi dugu gaur goizean ora zikintzi egina zegoen jende asko zegoenaren seinale eta gaur lasaiago, hemen 10etakoa ematen, 30 pertsonarialare eman diogu 10etakoa eta ongi. Hau sukaldearen gunea da, bagu barra ere, baina gehiago aurrentzako egitaraua eta bazkaltzeko eta 10etako hartzeko gunea da, esan genezake, une gastronomiko kulturala. Eta hori gero ere bazkariak, afariak, egunero, 6-14, ba hemen gaude. Beraz, aurten garrantzia berezia eman diozue sukaldeari egunero 10etako hiek banatzeari? Bai, egin nahi izan da apustua, ba hori, hemen ere Sanferminen herrikoien irudia edo lekukoa daukan plaza honek 10etakoak emarteko eta ez bakarrik tabernetan eta bar hartzeko. 10etakoak eta bazkariak ere ematen dituzue hemen?
Baskariak ere bai, daude egun batzuk Baskari herriko gai daudenak, ikasle Baskaria astelenean, gaur ere beste Baskari badago eta bar. Eta horretaz gain ematen dira ere menuak eta bar, aurretik erreserbatuz. Bai, bai. Hau ez da bakarrik aurrera ematen, voluntario asko zarete hemen zabiltzatenak lanean. Bai, nahikotxo gara. Ni gaur nago egun osoa hemen sukalda bizkat manejatzen, baina baditugu adibidez bi pintxe jago izan bakarri bi pintxe, zortzi zerbitzari, arratsaldean gehiago, eta egunero barran segurtasuna egiten herri San Ferminak ateratzen dira aurrera hori, jendearen edo, bai, herri... Voluntarioen lanarekin. Hori da, voluntarioen lanari esker. Eta zenbat amarretako banatuko dituzue beraz gaur? Gaur banatu ditugu hogeita amarretako, gainera ez egon erreserbarik, uste genuen etxela egongo, eta torri dira hori. Azkenean lau boz mai, eta pentsatzen dut beste egunetan erreserba gehitorriko denarekin, ba, egongo da hemen amarretako zlepo, eta Baskariak zer esanik ez. Ados, ba, primeran pasa San Ferminetan, ea tarterik duzun ere festa egiteko zuk ere pentsatzen dut baietz, eta ea zer moduz dijoan. Ba, izango dut, nahi, mil esker. Herri San Ferminetako voluntarioek egun osoa egin behar dute lan, goizan goizetikan ere bai, eta izan ere gaur, uztailak 7, 150 pertsonandako Baskaria ari dira prestatzen. Zer moduz, neskak? Hemen lan. Zer moduz hasi dira San Ferminak? Ongi, gustora, baino lanpetuta. Zer prestatuko diezuek gaur datozenei? Entxalada, borraja, paella, hori da, dira lehenengo platera eta dira aukeratzeko, eta bigarren platera dira joarrieroa, karrilerak eta albondigak. Goxo, azuek ere janen duzu, pentsatzen dut? Ba ez dut, janarik ikemango. Ta tira, egunero izanen dituzue hemen jendea, bueno, izanen duzu hemen jendea egunero jaten? Bai, hori espero dugu, hemen egunero izatea jendea, eta bueno, atzo adibidez, ameketakoa izan zen, lan asko, osea, eragin zen lan asko, ze egon zen, etorri zen jende asko ameketan. Tira, ba, espero dugu dena ongi joanen dela, eta guk jarraituko dugu Iruñean zehar. Eta hop, plazatik, Oinezera. Bikin batin. Eta O plazako sukaldetik Nafarro Oinezeko txokora egin dugu salto, hemen ere baitu jarrita Lesakako Tandirumairu ikastolak, bere txokoa, horretaz arduratzen dira aurten, eta hemen ditugu Nafarroko zuzendari Aitor eta irakasle den Maria Luisa, eta hemen ibiliko zarete egunero pentsatzen dut? Bai, egunero, atzo hasi ginen, txupinazuarekin batera, eta malau arte hementxen, azkeneko egun arte hementxen egonen gara. Sukaldea voluntariokin eramaten da aurrera, zenbat voluntario izaten zate egunean zehar? Ba, denak voluntarioa dira, gure ikastolak eramaten du antolakuntzaren ardura, baina beste ikastolak, Nafarroko ikastola guztietatikan eskaini zaigu laguntza, hau auzolanean eramaten da Nafarroko ikastola guztien artean. Gaur adibidez, 20 pertsona inguru gaude txanda bakoitzean, 3 txanda egiten dire egunean, eta bakoitzean lanean, ostalaritzan lanean 20 pertsona. Gero hortaz gain, arduradunak, antolatzaileak osatzen dute beste 8-10 pertsona taldea. Eta zer da hemen eskaintzen duzuena, bueno, pentsatu 10-etakoak, Baskariak ere izanen dituzue, jende asko pasatzen da hemendikan? Bai, jende asko pasatzen da, ja hasi gara ematen, ordutegi goizeko 11:00 irekitzen dugu, eta gabean, bueno, pixka bat ordu txikitan hortzen behintzat jarduera bukatzen diren arte, eta zerbait gehiago luzatzen gara. Orduan, pentsatzen dut pertsona bakoitzan ordutegia beria dela, orduan eskaintzen zaio denetikan, irekia dago sukaldea, egun guztian zehar. Orduan, bai pintxo batzuk, rabak direla, edo tortilla pintxoak, edo baitare ogitartekoak, eta gero hamburguesak eta taloak ere badaude.
Osea, eskaintzan bakoitzan gustora bazkaldu, amaiketakoa, berendua, afaria, nahi duena egiteko. Ados, ba, pixkat mugituko naiz orain Aitorrekin hitz egiteko, Nafarroa oinezeko zuzendariarekin. Atzo hemen ere txupina bota zenuten Pirritx Porrotx eta Marimototxekin, giro polita izan zen, ezta? Bai, hori da, bertan nintzen egon du, lesakan ere San Ferminak ditugu, eta bueno, orduan herritarrak aratonate banatu daude, baina bueno, bai, giro ederrian, Pirritx eta Porrotx egon du ziren, aurzaile erbat ere beraien gurasoekin, eta gau ez ere, ja, bueno, gazteentzako eta bertze eskaintza bat dago, eta bertan ere kontzertuak, eta gustora, gustora, atzoko gira horrekin, bai. Bai, Lesakako San Ferminak izanik ez aldako gorra ona etortzea, eta Lesakako San Ferminak bertan uztea. Bai, ni, bueno, ni berez, beratarra naiz orduan ez dut hori sumatzen gehiegi, ez? Baina bertakoak, bai, atzo txupinaza zuten bertan, gau San Fermin eguna, bihar peinen eguna, orduan egun garrantzitsuak, eta bertan egun edutena, orduan eskertzeko are herritarrak egiten adien alegina, ba, bietan banatzeko, eta, bueno, lehen makaraten duen bezala, ba, bikin batin, ari dire, bai, Lesakan eta Iruñan, bietan. Bai, gainera ez dira bakarrak Lesakarrak ona datozenak ikastola askotariko voluntariak dituzue, elkarlana handia da, ez da? Bai, hori da, jarduera kantolatzetik hasita, ondokren karpa uden antolatzea, eta gero, beno, aste guzian ere doden lantxanda guziak etenak voluntarioekin egina ditugu, eta orduan horrek suposatzen du, ba, lana handia, tokatzen lan batzordeena, aspalditik bueltaka dabiltzana, eta bueno, udazkenean San Ferminetan pues, ikusiko dena eta gozatuko duguna. Bai. Nafarroa oinezari begira, tira, gune hau garrantzitsua da Nafarroa oinez horri begira. Bai, hori da. Urtean zehar gitarra bat prestatua dago, ba, 6-7 lekutan ibilbide gisako bat eginda eta bertan jardura desberdinak egondu dire, hau da jarduera horien erdian, ba, bueno, potentenetako bat, eta hemendik ere, ba, bueno, euskarazko eskaintza bat San Ferminetan bermatzeaz gain, ba, bueno, helburu ekonomikoa ere badu honek, eta garrantzitsua ikastolarentzako bai. Orain arteko ibilbidea, bueno, Nafarro oinez honen ibilbidea, eta tira, kanta ere pixkat ospetsu eginda. Aha. Bai, bueno, bideoklipa ere ba, berdintxu, ez, pixko bat inguruko jendearekin, bertako ikasleekin, ikastola zer den erakutsiz, bere xoko desberdinak, lehenengo planoak hartuz, eta pixko bat ikastola hurbiletik bizi duena, ba, bertan islatu ikusten du bere burua, eta bueno, hori ere auzolanean egina, eta voluntarioekin, eta ez dakit etxekoa, baina bueno, zabaldua kanpoko entzat ere, a ber, gustokoa sortatzen den. Ongi da, ba, bueno, San Ferminak hasi berri direla, oraindik egun desente gelditzen dira, ze aurre ikuspen? Bueno, gaur hemen txanda dugu, bihar jalarun bat, gabaz ere txanda, baina, bueno, ez, pixko bat barran atzian, bertzaldian ere moldatzen gara, eta bi aldeetan ibiliko, ez, lan pixko bat, beste ere bai, eta bai. Ongi pasatzeko tarteare izanen duzu, pentsatzen? Ba, bai, argi da, ba, denetako moldatzen gara, bai, hartzen du bastia. Ongi da, ba, hemen izan gara, Nafarroa oinezeko txokoan, Maria Luisa eta Aitorrekin, eta tira. Espero dugu dena ongi joanen zaiela. Uztailaren 7 egun handia da Lesakan ere atzo hasi ziren San Fermin bestak eta gaurkoan aipatu ezpata dantzariak direla protagonista nagusi. Entseguetan hainbat emakume ikusi izan ditugun arren, gaurkoan ez dute parte hartu, inoiragarri dute datorren urtean edota hemendik bi urtera entseguen protokoloaren arabera parte hartuko dutela. Edozi moduz, giro ona da nagusi, ezpata dantzariak goizeko 8:00etatik aitzinera hasi dira txistularien laguntzarekin, ondotik berri zerriko musika banda eta ba, udal ordezkariak izan dituzte lagun, zubi gainekoare dantzatu dute eta orain plazan zeharkako egin ondotik indar berritzeko otordua izanen dute eta arratsaldean ere dantza saioa izanen da. Eguraldia lagun, haunitzek euri egin entzuela uste bazuen ere, gorkoan argitasuna da nagusi Lesakako San Ferminetan ere. Katorik politena
jatabeko alabila, kaptu egordeta daukana, eskondura arteko dala, zarri medikoana joaten da, askuradeko zelata, kaptu egatxa omen deuko abitik ezinatara. Medikoaren gana zartuzta, karmentzu ez egin negar, kanporatara isukatue, aizeak emon behar. Don Manuel mediku jauna, esaten dostezuna ba, etzien bakarrik nagota, ezinkatue hartara. Segitzen dugu eta hementzen dugu onduan ezpatadantzarien aitzin esku du kapitaina, egunon Martxen. Egunon Amaia. Bueno, zure azkeneko aldia aitzin esku bezala, pentsatzen dut gaur berezia izan entzela, ba, ater izaten momentua, ez? Bai, beti da berezia usteiek zazpia, baina urtengoa batez ere niretzat, kasu honetan, azkena izaki berezia bai. Bueno, aipatu behar da Martxel Rodriguez Kukai dantza taldeko aparteidea dela, batez ere ba Oskara ikuskizunean parte hartzen ari da orain eta Max sarietan ere ba dantzari banako gisa ere hautatua izan zen. Ze esperientzi Martxel, pasatu daia olatua edo oraindik ere segitzen duzu horre, ez dakit, ilusio berezi horrekin edo izan du da bulkaldi bat edo? Egiarran, kriston poza, nahiko surrealista izan da dena, bai nominazioa, gero finalera pasatzea, gala bera, Valentzian, egiarran, esperientzia gitzpolita. Eta guainik, bueno, ari dire jana baitzen ondorioak ere, baditugu ja emanaldi gehiago eta bar, eta agitz konten. Ordu, bueno, ezpatan dantzari bezala kasu ez, baina dantzari bezala baindik nire ibilbide luzia itzinetik. San Fermin egun ontara itzulita, bueno, ikusentzulek ere pixko jakin dezaten, zein izaten da, ba, egiten duzuen ibilbidea goizetikan hasita? Bueno, egiten dire hiru aldiz goitzen gara Herriko plazatik Elizara. Izaten da lehenengoa goizeko 8:00, gero 10:30 ikusi duzuen hauain, eta arratsaldean berriz. Tartean, bigarren aldiz goitzen garen honetan, gero bajatzen gara Zubigaineko egitera, dela seguraski lesakak duen dantza simbolikoena edo. Hori ordu batak aldera izanen da, prozesio eta gero. Eta bueno, egun guzia dantzan, azkenen goizuko 8:00 atxaldeko 7:00 azuko ongi dakizun bezala. Bueno, aipatu behar da, berez Zubigainkoa dela kasu izaunena, bino ezakit, Martxel Rodriguez izain da gehien gustatu zaion dantza edo. Nik uste gehien errepikatzen den dantza dela gurutzeak edo kruzeak egitea eta ibilbidea bera, hori da polita azkenean. Egunean gehien errepikatzen dena eta jendea hurbilen sentitzen duzun momentua da, animoak, musika, nik uste hori aukeratuko nula. Bueno, aitzin asko du kapitan honek zerbait utzi bale madu hori ba, ikaragarrizko aurrezkoak izan du. Zinez, ba, ez dakit herri honek ezagutu du nolako dantzaririk hanka ba, inbertze altxat. Motako duzi hurre herri honek, ez dakit, gaur gainera uste dut aintzin esku, ba, bueno, senitarteko bate izanen duzula, pentsatzut berezia izanen dela horregatik ere, Martxel. Bai, aurten lehen guzinari dantzatuko diot, eta emozionante izanen da, seguro. Erran nahi dut aurrezkoa, bueno, nik egiten duen nire modura, aurrekoak egiten zuen bere modura, eta aurrengoak eginen du bera dakin bezala, ez da... Bueno, berez, dantza berdina, baina egia da kaso ba, estiloa edo dantzatzeko modua nahiz eta pauso berak izan, bakoitzak ba, bere erara egiten dula. Ez dakit zerbait gehiago garratxe aldugun, Martxel, orain, bueno, orain dikan ere goiza da, txaldian luzerako duzue, galdetu beharrien nago, emakumeak, noizko, ez bat dantzari gisa? Bueno, gure ensaio sistema ikusita, aurre ikusten dut nik behintzat, hemen bi urtetara edo, Zubian, Petrilaren gainean emakume bat lehen aldiz izanen dugula. Ia bada, Hamaika Telebistak ere irudi horiek eskuratzen aldetuen, esker mila Martxel, elkarrezketa hau ba, eskaintzeagatik, eta gu ba, segituko dugu bertzein bat irudi biltzen. Thank you.
Thank you.